Goiztirian, egiluzeko lepoan, bakar dagoen pagoan, horra pagauso xuria lainoki oatu. Pixka batera, elurra hasi, eta azarian ezarian pagoa zuri-zuri zuritu. Pagoa zuri, uxoa xuri, hegaztia zuhaitz bihurtu. Ala zuhaitza egundoko hegazti, elurlumez lumaturik, besangak zabaldurik, guztiz zuri, inguru zurian, goiztirian, zuritasun hutxera, hegaldatzeko zorian. Jose Anton Artzena. Zona fina, etzen haundia gorputzez, bai horratik itzala handikoa. Bere apalean, arrastoa uzten duen horitakoa zen Alejandro, herri baten izaerari arnasa ematen dioten horietakoa. Arrastoa utzi, arnasa ematen duena hor geratzen da, gero ere. Alejandro Tapia gure artea da, eta gure artean da. Eta esango nuke badegula ardura bere obraren, bere pertsonaren zabalkundea egiteko ere. Horregatik, ni besterik gabe, eskerrak eman edizkizuet etorri zeatelako. Eskerrak eman bereziki lantaldean ekitaldi hau eta erakusketa antolatzen ibili zeaten guztioi. Eskerrak baita ere hemen hotzan aritu zeaten guztioi. Eta nola ez, bihotz-bihotzez eskerrak familiari, beraz zatozte honan mesedez.